Urtero bezala, maiatzaren 2. asteburuan herri urrats ospatuko da Senpereko lakuan. Ipar Euskal Herriko ikastolen festak urratsak zubi leloa izango du aurten. Herri urratsek azken 40 urte hauetan zubi lan handia egin baitu iparraren eta hegoaren, euskararen eta jendeartearen artean. Bideo honetatik, maiatzaren 14ean, Euskal Herriko txoko guztietatik, Senpereko lakura jendea hurbilduko dela espero da. Aurtengoan herri urratsen bilduko den diru guztia datorren irailean Senperen bertan irekiko den kolegio berriarentzat izango da. Esan beharra baitago, herri urrats sehaskaren helduleku ekonomiko garrantzitsuena dela, baina Pello Jorajuria sehaskako lehendakariak herri urrats hori baino askoz gehiago dela adierazi du. Baliatzen dugu, besta hori, horretarazteko. Urte batez zer izan diren, ereman ditugun borroka guziak. Zein izan diren, lortu ditugun aintzinamendu guziak. Eta ondoko urteetarako zer diren, giltzen zaizkigun desafio handiak, eta zertan, bildu eta bateratu beharko ditugun indar guziak, Euskara aintzinarazteko Ipar Euskal Herrian. Hor gira ere, Euskara ospatzeko. Euskarak Ipar Euskal Herrian berdu plaza berezi hori, berdu egun berezi hori nun milaka eta milaka jende biltzen diren aintzira horren inguruan, Euskara ospatzeko eta erakusteko, Euskaraz bizi nahi dutela. Honekin batera gogarazi du, herri urrats ez dela soilik maiatzaren 2. igandera mugatzen. Herri urrats abiatzen dugu guk aintzez lehenago, urtarriletik goiti egia erran, badugu buraso talde bat sekulako lana egiten duena urte osoan, eta urtarriletik abiatuz hainbat eta hainbat itzordu proposatzen ditu, izan dadin bertsoaren inguruan, izan dadin kontzertu batzuen inguruan, aurten ere Pirits eta Porotsi esker gure urtebetetzea ospatu ahal izan dugu haiekin. Saiatzen gira herri urratsa biziarazten urte osoan. Oneraino iritsita, horrelako ekimen bat aurrera nola ateratzen den galdetuko diozue zuen buruari. Horretan azpimarratu beharra da, herri urratsen oinarrizko lan eskua ikasleen gurasoak direla, eta haiek egiten dituztela besteak beste, egunean bertako zerbitzu txandak, baita muntaketa eta desmuntaketa lanak ere. Aritz leku ona, herri urratseko antolatzaile eta gurasoak, herri urratsen gurasoek duten garrantzia azalduko digu. Lan eskuaren portzentai oso altu bat gurasoek egiten duten lana da. Eta hori oso garrantzitsua da herri urrats bezalako festa bat, etekin ekonomiko positiboa izan dezan ikastu zehazkarako. Gainera, parte hartzerako garaian, gurasoen erantzuna orokorrean baikorra izaten dela ere gaineratu du. Erantzuna ona izaten da, berez, etorri beharko lukete ikastolako guraso guztiak lan egitera herri urratsegunean edo egun batzuk lehenago. Hori ez da betetzen eguneko egunean, baina egien eguneko 70, eguneko 80 inguruan bai. Eta hori oso lan esku handia da eta esfortzu handia bai. Aurtengo iparraldeko ikastolen festaren melodia jartzeaz, Eibarreko Zutagar talde mitikoa arduratuko da. Urratsak zubi izentean hortzaretik familiaren bidez eta kaletik euskara nola transmititzen duen kokatzen du. Aitor Gorosabel taldeko kideak proposamena nola hartu zuten azaldu dugu. Egia esan ohore handiz, ilusio handiz. Egia da, gainera urte guzti hauetan ere lehenengo aldiz dela eskaintzen digutena. Eta hori, esan dakua, posik eta goguakin. Haien zata bestia egiteak zer suposatu duen ere esan digu Aitorre. Gure ibilbidean beste urrats bat, ez? Ez dakit, aurten 35 urte beteko ditugu, lehenengo kontzertutik, eta aipatu duten moduan lehenengo aldia da kantu egin duguna, eta ez dakit, esan dakua, beste urrats bat, eta ez dakit, eta iparraldeko ikastolekin da konexio betik bidoguna, baina ja zuzen haua, eta ez dakit, hezkuntzaren eta euskararen bultzatzeko, ez dakit, aukera poli bat. Ez dakit, benetan ilusio handia egiten digu iparraldeko ikastoleri
horrela lagundu alizatia, gure lanaren da gure sorkuntzaren bitatez. 4 hamarkada ospatuko ditu herri urratsak datorren maiatzaren 14ean. Euskal Herriko punta bat eta bestea batuaz, Senperoko lakuan Zutagar taldearekin batera Neomak, Delirium Tremens, Xutik, Gozategi, Zetak eta beste hainbat talde eta ekitaliz gozatzeko aukera izango da.